Ekainan baten hasi zen, gaur indazuzketa, eta 1.000 boleto sakabanatu deu, eta dia denak 60 eta 9 sari. Ostalaritzako dago 60 sari 20 eurokok konsumizioako, gero beste 6 sari 75 eurokok, baita ere ostalaritzantzako, hoie dia San Juan asten gastatzeko, eta gero 3 sari fuertek edo horna dia 500 euroko 3 sari, eta hoie dia Tolosakon dauden asoziazutako komertzio guztietan gastatzeko dia. Emango dia txekez konpra bezala, eta, bueno, iruditu zaigu oso sakabanatuta dagoela premiok, eta, bueno, zorionak eman, sarituri. Bueno, irabazle izan diena, jakin halko dute sarituak izan diena ez, Tolosankoko Facebooken, Tolosankoko web horrin, azkia diren establezimendu guztitako batetan ebai agertuko dira, eta horiek izango dira pixkat ikusteko moduak ez, eta gero baita ere imeiez bialiko dira bazkide guztiei zerrenda, 79 saridunen zerrenda. San Juana datozte, eta jendei animatu hazi, herrian gastatzeko, animatzeko etortzea, eta pixka bat bultzatzeko herriai denak eta denak. Animatu daitezela San Juana betan Tolosa etortzen, da Tolosan kontsumitzen, da ondo pasatzen Tolosan.